Grabatzen ari garen unean gaueko 11:06 igaro diren honetan, lehengo astean amaitu zen Liga txapelketaren balorazioa egingo dugu, gogoratuko dugu, askoz ere euskarri prekarioagoarekin denboraldi hasieran abuztuaren 15ean Ligaren pronostikoen bideo hori egin genuela eta bideo hori oinarri moduan hartuta egingo dugu gaurko balorazioa. Hainbat ezusteko izan dira, logikoa den moduan ez genuen dena asmatu, eta orain apur bat ligako ezustekoak, gertakariak, zenbait gauza aztertuko ditugu aurtengo honetan lehenik eta behin goazen txapeldunarekin, izan ere guk Real Madrid ematen genuen txapeldun moduan, baina ez, Bartzelonak irabazi du liga ikeragarria izan da Hansi Flickenek egin duten denboraldia, egia da, behar bada euren gorabeherak ere izan dituztela denboraldiko zenbaitunetan, esate baterako gogoan dut anoetan galdu zuten norgehiagoka horren ostean hainbat zalantza sortu zitzaizkiela kulei, baina gerora berehala eman zioten horri erremedioa, Montjuiken ere pare bat porrot mingarri izan zituen, bai Las Palmasen eta bai Leganesen aurka, eta hor zalantzak sortu ziren, Real Madrid ere irabaztaile zebilen, baina gerora Lamin Jamalek eta Rafinhak sekulako erakustaldiak eman zituzten asteburua joan eta asteburua etorri, zelai erdian ere Pedrik bere maila berreskuratu zuen, atzealdean Kubarsi eta Inigo Martinezekin sekulako sendotasuna erakutsi duen atzealdeko erdialdea osatu du Bartzelonak, eta horren guztiaren ondorioz txapeldun izan dira, merezimendu osoz Real Madridi bi klasikoetan 8 gol sartuz guztira, erraz esaten da, gero ere kopako final horretan ere irabazi egin zion, eta benetan denboraldi bikaina Hansi Flickek bere lehen urte honetan osatu duena, eta hain zuzen ere horrek bide eman dio 2027 urtera arte Bartzelona zuzentzen jarraitzeko, gainera hau ja datorren denboraldirako afera da, datorren denboraldirako kontuak dira, baina esate baterako Lamin Jamal edo Rafinha bezalako jokalariak jada berrituak ditu Bartzelonak, horrek esan nahi du proiektuari jarraipena emango diola Joan Laporta presidente duen taldeak, eta benetan hurrengo urteetarako sekulako jokalariak eduki ditzaken taldea izango da Bartzelona, eta une askotan noski ligako txapeldun izateko hautagai nagusia edo nagusietako bat behintzat bai. Bigarren postuan ikusten genuen Atletico Madrid, hauek hirugarren egin dute eta benetan beste urte betez Simeoneren denboraldi oso konformista bat ikusi dugu. Egia da, denboraldiko une askotan Atletico Madridek oso futbol gustagarria praktikatu duela berdegunean, baina gerora zenbaitunetan, batez ere zenbaitune garrantzitsutan kosta egin zaio talde koltsoneroari, egin dituzten fitxaketekin eta egin duten inbertsioarekin iruditzen zait liga hain azkar joatea ez dela bat ere normala, edo ez dela momentu batetik bestera pasatzeko zerbait. Iruditzen zait hor askoz ere analisi sakonagoa egin beharra daukatela mandatariek, bai Miguel Ángel Gilmarinek eta bai Enrique Cerezok. Simeonek urte asko daramatza Atletico Madrilen, jainko bat da Manzanaresen entrenatzaile argentinarra, baina niri iruditzen zait jarraituko du noski Simeonek, horretan ez daukagu zalantzarik bera nahi duen artean, baina hor Atletico Madrilek lehiakorrago izan beharra daukala iruditzen zait, batez ere egiten dituen inbertsioengatik, ez? Hor esate baterako baditugu Ingalaterrako Premierreko ligan Chelsea bezalako taldeak, Manchester United bezalakoak, ez diru ugari xautzen ari direla, baina gero ez dutela euren maila inondik inora ematen, ez zait iruditzen Atletico Madrid eskala horretan sartu dezakegunik
kostu baxuagoko fitxaketak egin baititu, baina hala ere askoz ere exigentzia gehiago behar du Simeoneren taldeak. Real Madrid ezer esan, Carlo Ancelotik kargua utzi du aurten, lehengoan aurkeztu zuen talde madrilarrak Xabi Alonso, garai batean ere Real Madrilen jokatutako jokalaria tolosarra, Realean ere logikoa den moduan, gero Liverpoolen, Bayern Munichen, Leverkusenen sekulako ibilbidea eta sekulako 3 denboraldi egin ditu entrenatzaile moduan, pentsa Leverkusen jaitsieran zela hartu zuen taldea entrenatzaile tolosarrak, eta begira noraino eraman duen txapeldunen ligan egia da, nahiko azkar joan zirela etxera, baina orain 2 urte norgehiagokarik galdu gabe irabazi zuten Alemaniako liga, eta galdu zuten norgehiagoka bakarra Europa Ligeko final hori izan zen Atalantaren aurka. Gainera, Real Madridek aurten ez du inondik inora espero zen itxurarik eman. Batetik, atzealdean arazo ikeragarriak eduki ditu, Militao eta Alaba denbora luzez minartuta egon dira, Militao ez da berreskuratu, Alaba denboraldiaren 3 laurden edo igarota zela berreskuratu zen, baina jokatu zituen norgehiagoketan gogoan dut esate baterako Realaren aurkako Bernabeuko kopako finalerdietako itzuliko partida hori, bertan David Alaba titular izan zen eta azteko moduko gaua izan zuen, naiz eta azkenerako Real Madridek kanporaketa hori salbatu zuen, baina bertan oso ahul, oso eskas ibili zen David Alaba, eta ez genuen inondik inora espero denboraldi amaieran David Alabaren bertsio onena ikustea edo. Azkenerako atzealdean gehien erabili duen bikotea Asenziok eta Rudigerrek osatu dute, Rudiger esperientzia handiko jokalaria, Asenzio oraindik ere gaztea eta egiteko dagoena, eta iruditu zait bai, maila ona eman du, baina gehiegi igo diotela jokatzen duena baino gehiago, ez eskaloi bat gorago jarri dutela Raul Asenzio, eta hor arriskua eduki du Real Madrid batez ere alderatzerako garaian, ez? Partida oso onak egin ditu, baina gero askotan hankazulo ikeragarriak utzi ditu, eta horregatik Madrilek aurten beste denboraldi batzuetan, baina gol gehiago jaso ditu, eta bestalde erasoan ere arazo handi xamar bat izan du. Kylian Mbappek sekulako denboraldi egin du, baina zaldiari zaldunak laguntzen ezpadio nekez egingo du aurrera azkarrago, eta kasu honetan aurten Rodrigok, Bellingamek eta Viniciusek egin duten denboraldia erabat azteko modukoa izan da. Brasildarrak biak ala biak oso eskas aritu dira, oso kamuts, euren mailatik oso urrun, Vinicius beste behin ere askotan zelaian protagonista izan da, edukitzen zituen gatazkengatik eta ez baloiarekin egiten zuenagatik, horrekin da gauza asko esaten dira, aldagela horretan arazoak ere bazeudela esan daiteke, eta benetan Real Madrileko bezalako aldagela bat hautsita baldin badago, hor dauden oiar kopuruarekin oso zaila izan ohi da emaitzak aurrera eramatea, eta Carlo Ancelotik naiz eta esperientzia ikeragarriko entrenatzailea izan, ez du lortu egoki kudeatzea aurten, eta ondorioz horrekin ireki du bere hilkutxa entrenatzaile italiarrak, eta Brasilerako bidea hartu du bertako selekzioa zuzentzeko. Aurten gainera Real Madridek momentuz 2 fitxaketa egin ditu ofizial, gaur egin du azkena, Alexander Arnoldena, aurrekoan Dean Huijsen, Bournemothetik fitxatutako erdiko atzelaria iragarri zuen talde madrildarrak, Xabi Alonsoren fitxaketa ere lehengoan iragarri eta aurrekoan aurkeztu zuten entrenatzaile tolosarra, eta jada ikusten da denboraldi kaskar bat, txapeldunen ligan ere azken 2 urteetan txapeldunen liga irabaztetik zetorren Real Madrid, aurten final laurdenetan kanporatu du Arsenalek, eta ondorioz Carlo Ancelotirenek eta Florentino Pérez presidente duen taldeak beste norabide bat hartu behar izan du.
Laugarren postuan guk Villarreal ikusten genuen, baina Atletik geratu da. Villarrealek egia da, denboraldi oso ona egin duela, azken unera arte gainera Atletik eta biak hortxe parexa marrean ibili dira, eta Marcelinok nolabait baliatu du txapeldunen ligara sailkatzeko, izan ere aurten UEFAren koefizienteak eta tarteko Villarreal sailkatu da txapeldunen ligara, eta ondorioz Marcelinorenek beste urtebetez txapeldunen liga jokatuko dute, baina hortxe ikusi ditugu, oso gora beratzu, zenbait partidetan irudiona emanez, beste batzuetan gehiago kosta zaio, baina askotan kalitateagatik, jokalari oso onak ditu, Aiozek ere denboraldi ona egin du, Alex Baena, Dani Parejo, zelai erdi horretan, egaleko jokalariak, orokorrean talde indarsua eta sendoa osatu du, eta ondorioz horrek txapeldunen ligarako bide eman dio. Baina laugarren geratu da Atletik, denboraldi bikaina osatu dute Ernesto Valverderenek, fisikoki urte osoan zehar jokalari gehienak oso fin ibili dira, behar bada azken jardunaldi hauetan izan dituzte hankazulo gehienak, UEFAn ere finalerdietaraino iritsi ziren, baina azkenerako ez zuten finalera sailkatzea lortu, hala ere intentsitate handiko presioa egin du Valverderen taldeak, oso agresibo jokatu du askotan, eta hori eskatzen zien entrenatzaile Gasteiztarrak, baina gerora hori ere zelaian islatu dute zuri-gorriek. Bosgarren postuan Reala ikusten genuen, azkenerako esan dugu, Villarreal geratu dela, azteko moduko denboraldia izan da, Imanol Alguazilenena, gainera entrenatzaile oriotarrak datorren urtean ez du taldean jarraituko, atzo aurkeztu zituen Jokin Aperribaik Sergio Francisco entrenatzaile berria eta Erik Bretos kirol zuzendari berria, biek ala biek galtza bete lan izango dute uda honetan, eta telefonoa sutan edukiko dute, baina denbora utzi behartzaio, tartea utzi behartzaio, iritsi berri denari, eta iruditzen zait hori espaldin badugu egiten, akatse larri xamar bat burutzen ariko ginakeela. Eta gero, Atletik sailkatu da, esan dugu, 6. postuan, eta Betis esaten genuen ere sailkatuko zela, bada Europa Liga jokatuko du talde andaluziarrak, aurrekoan egur galanta jaso zuten, Polonian Chelsearen aurka 1-4, baina batez ere hor Antoni izan da, Betisen fitxaketa nagusia. Antoni iritsi arte erasoan oso kamuts zebilen talde bat zen Betis, erabat ideia gabe, area zapaltzea ikeragarri kostatzen zitzaion, aurrealdean baloian bizi mugitzea, baina Antoni iritsi zenetik beste aurpegi bat eman dio taldeari, eta penatutak izango dira logikoki Heliopolisen datorren urtean aurrelari brasildarrak ezpaitu taldean jarraituko, bera ere penatuta izango da, ikusi baita sare sozialetan eta egin dituen adierazpenetan gustora ibili dela Heliopolis alde horretan, baina azkenerako ez du lortu datorren urtean jarraitzea, utzita iritsi baita Manchester Unitedetik, eta ikusiko dugu datorren urtean Manchester Uniteden zenolako pixua duen, ala berriz ere beste talde batera utzita eramaten duten. Celta izan da Conference Ligean sartu den taldea, ia esan Claudio Giraldezek egin duen denboraldia ikeragarria izan da, baina ikeragarria letra larriz, sekulakoa izan da Giraldezek egin duen denboraldia, beste entrenatzaile askok konfiantza izango ez zuten jokalariak igo ditu Amadroatik, eta Amadroak esaten da fruituak ematen dituela, eta urten eman ditu, zenbat arrobiko jokalari igo diren, eta zenolako errendimendua eman duten gainera, askotan arrobitik igotzea eta errendimendu ona ematea ez dira batera joaten, bada urten Zeltaren aldetik behintzat alaxe izan da, Borja Iglesiase gainera bigarren zatian sekulako gol bolada harrapatu zuen, eta Zeltari puntu ugari eman zizkion, eta hainbat faktore tarteko Galiziarrak UEFA Conference Liguen izango dira datorren urtean. Eta jaitsieran guk Getafe Espainol eta Leganes ikusten genituen, Leganes, Las Palmas eta Valladolid
jaitsi dira, Getafek azkenerako mirari handi xamarra egin duela esan daiteke, hor Jose Bordalasen taldeak demoraldi hasieran majo sufritu zuen, 13 jokalari besterik ez zituen lehen partidarako, pentsa hori zer den, eta hala ere Jose Bordalas badakigu zenolako entrenatzailea den, ematen dioten edozein talderekin esperimentuak egin eta askotan ongi irteten zaizkio, eta urten Getaferekin alaxe egin du Espainol, hortxe mugan salbatu da talde perikitoa, eta Manolo Gonzálezek batez ere bigarren zatian oso errendimendu ona eman du taldeak, eta Manolo Gonzálezi eman behartzaio meritu hori, bere lehen denboraldia izan da Espainolen aulkian lehen mailan, eta ia esanetzen bat ere erronka erraza Espainoli ere ezpaitzitzaion ikusten, lehen mailan lehiatzeko ote zuen talderik orokorrean, eta horrez gainera Urko González de Zárate utzita eraman zuten, eta zen olako errendimendua eman dien. Eta Leganes ikusten genuen, Leganes azkenerako jaitsi da, larri, baina Borja Jimenezenek bera egin dute, egia esan oso denboraldi aula oroar, ez dugu bat ere joko argirik ikusi partidaren batean edo bestean bai, baina Montjuiken esate baterako irabazi zuten, baina ligan erregulartasun gehiago behar da, eta Leganesek ez du alakorik izan. Eta Las Palmas ere jaitsi da, pentsa, Las Palmas hasieran Luis Carrionekin hasi zen, ez zuen bat ere itxura txarrik taldeak, baina berehala zapuztu zitzaizkion gauzak, eta bigarren zatian batez ere erabat amildu, eta azkenerako ez zuten salbazio hori lortu, hasieran Carrionekin, gero Diego Martinezekin, badizirudien Diego Martinezek norabidea aldatuko ziola taldeari, horranoetan puntu bat, eta Montjuiken 3 eskuratu baitzituzte, baina ez zen alakori gertatu, eta jada, lotxagarria izan dena Valladolidena, Ronaldo Nazario jada taldea saldu du, kudeak eta lotxagarri bat egin ostean, eta gainera giroa ere etzen ona, Petzolano demoraldi erdian bota zuten, Diego Koka ekarri are okerrago joan zitzaion, gero berriz ere Álvaro Rubio Arrobiko entrenatzailea jarri zuten, baina ez ditu soluzioak bilatu Valladolidek, oso azkar joan zitzaion lehen maila mantentzeko trena, eta azken jardunaldietan ere ez dio buelta ematerik izan. Eta hause izan da aurtengo ligaz esateko genuena, datorren urtean noski kirolunean ere hementxe izango duzue.